gehiago lotu ditzagun neueren noa astera. Antolakuntza heldu denean 20. urtera. Gu kanturako hurbildu gara Elorriteko atera. Onta ezkero ezin da sartu eta ezin da atera. Beraz ipini zara zua amets, barne kaldera begira. Hemen jendea jadeiotatik ere begira ari da. Zuk nahi baduzu 3 ordutan geniezaioke tira. Hemen barruan dauden guztiak gure gatibuak dira. Haien egun ez itzazula gatibu gizan deskriban. Urtero etorri oigara ona inguru goxo ez dira. Baina segurtasun zirkulo bat zabaldu digute tira. Berso saioa aurreratu ala urruntzen joaten dira. Bada ez bezala inork eduki bertsolarien beldurri. Lehenago ere egongo dira jadaniko ditu xamarri. Zurtero zatozta izango duzu honezkero laguntzarrik. Ni bada espada ekartzen haute hamarkadan behin bakarrik. Geuk egin behar ditugu beraz merituak, zorrozta zuzen botak gure predikuak. Beraz alde hortara daude adituak, ta hemen gure lagunak desentendituak. Ta hemen gure lagunak desentendituak. Zatiketa bat bada itxuraz txalotan, hauek orzetozen geu babestu asmotan. Eta hor fijatu naiz goierriarren tropan, oiek jaio aurretik zekiten bersotan. Oiek jaio aurretik zekiten bersotan. Ta bertsolaria zan amonaren ama, hori ez dut sinisten noa zure gana. Uste dut publikoa dagoela erdibana, hemen dago segura eta hor dago zegama. Hemen dago segura eta hor dago zegama. Tabladu honetatik kantatzen da lasai, baina nunbait jendea etzegon horren zai. Lehen 2 hamarkadan behin kantatu diot ai, baina honek 100 urtean ez du etorri nahi. Baina honek 100 urtean ez du etorri nahi.
Gabon berriz berso zale ametxeta unai ara. Unai tapiak plazetan pixka bat ibili gara. Ta ala ere ez sinistekoa, ze korapio tripara. Berso saio bat hasi aurretik sentitzen dugun ikara. Aurkezpena izan dugu gure saioaren ate. Behin barruan gaude denok eta egin genezake. Ametsek zion beldur horrekin ta ala ere jotake. Ikara hori zuen txalo bat soilik baretu dezake. Trompeta edo atabala edo zer dela, kantua eta giroa ez da inoiz goibela, baina hartu dut lasaitu kristona itzela, letrak liburu iskati leitzen zituztela. Ara ondotik nola atakatzen nauten, baina ametsek badu nahikoa iraupen. Letren liburuska horiek karririk aurten, ongi idatziak dauden frogatu nahi zuten.